Arabako eremu sozioekonomikoan euskararen sustapenean egindako lana aitortzeko, Lazarraga sariak banatuko ditugu aurten ere. 2010 urtea ezkero, 35 pertsona eta entitate saritu ditugu. Eta 2024an euskararen normalizaziorako bidean eredu izan diren beste 5 sarituko ditugu. Azaroaren 14an izango da sari banaketa Gasteizko Artium Museoan. Baina aurretik saridunak aukeratu behar ditugu eta zuen laguntza behar dugu horretarako. Arabako arlo sozioekonomikoan euskararen erabilera areagotzeko lan egin duen enpresa eredugarriren bat ezagutzen duzu? Sartu labur.eus/etzana Lazarraga sariak 2024 helbidean eta egin zure proposamena. Aurten gainera, bideoz eta sare sozialen bidez egin ahal izango duzu proposamena. Lazarraga sariak 2024 traola erabilita. Urriaren 30 arte izango duzu horretarako tartea. Euskaraz bizi eta lan egingo duen gizarte aurreratu eta modernoa irudikatu dugu Araban. Denon artean bidea egiten jarraituko dugu.